ni Mark Elkorta naiz, eta eskalada itet. Eta, azkenengo urte hauetan nahiko emaitza onak hainez lortzen, eta nahiko pozik nago. Eskalada egiten dezula aipatzen dezunean, ze eskalada mota egiten dezu? Nik itetenena kirol eskalada deitzea, dala eskalada baino rokodromotan. Osa, ez dut arrokan eta igual oporreta jutean neno pixkat, baino gehiena entrenatuta dena rokodromotan itet. Eta daude 3 modalidade, bat da velozidadea, dala 15 metroko panel bat alik azkarren igotzea, eta beti presak toki igualen da jarrita, presak dela heltzeko toki horiek. Gero dago zailtasuna, dala 20 metro edola, eta hor gehiago erresistentzia lantzea. Eta gero dago blokia, dala nahi gehiena gustatzen zaitena. Eta da altura txikigoa, baino pauso esplosibo gota da. Bale, eta hiruetan lehiatzen duzu, rokodromako 3 horietan, edo? Ez, ni bakarrik zailtasuna eta blokia ditut. Bale, aipatu duzu, ez, alde hori dagoela, Espainiako txapelketan ere orain arizera parte hartu duzu duela gutxi, domina lortu duzu. Zer sentiarazten dizu domina batek lortzeak eskaladan? Hasieran, egia esan enun espero domina. Aukera batzuk ikusten ditu, baina enun espero blokeen lehenengo postua lortzea. Eta momentuen oso pozik jarri nintzen. Eta, hasieran, lortu lehenengo egunetan eta pozik, baina gero egun batzuk pasatzean normal, gertoko ez pasan bezala da. Zenbagarren domina lortu duzu? Espainiako 3. Espainiako 3. Eta ulertzen dut Euskal Herriko txapelketetan edo domina gehiago lortu duzu, Ze domina lortu dituzu guztira? Hola, gogoratzen zera edo? Euskadiko txapelketan 2024en 3. gau nintzen bai blokeen eta bai zailtasunen. 2024en, 2025en, gau nintzen blokeen lehenengo eta zailtasunen 2. Eta oraingoz, Euskadiko blokeko txapelketa maiatzak 10 da. Eta hortan ere lehiatuko zera, ulertzen dut? Bale, ze espektatiba dauzkazu edo, ze espero dezu lortzea blokeko txapelketa hortan? Nik uste irabazteko aukera bastante azkatela, baina bai badago jendia oso fuerte dana, eta orduan ez ditut ere ez espektatiba gehiagi eduki nahi. Baina nahiko lasai joango naiz, Espainiako txapelketan nola ja ondo indeten, nik uste Euskal Selekzion postua bakatela, eta orduan nahiko lasai joango naiz. Presioa sentitzen duzu, aipatu dituzun dominak irabazita orain Euskal Herriko txapelketa batera jutean? Aurreneko aldiz Espainiako txapelketan podiuma lortu nuen bai, hurrengo txapelketeta ja presio gehiokinta jute gintzala. Baina, inde alderdioi nahiko lan duet eta hain ja ez da nahiko presio. De hecho, igual hasta lasai honi joa, zeia nola txapelketa hori ondo indeten, ja, selekzioan egoteko aukera gehi azkatu. Nola landu duzu, ez aipatu duzu presiorik entzeko edo, nola landu duzu hori? Ez dakit psikologaren juten? Hain nago psikologa deportiba batekin, eta lantzeitugu olako gauzak, eta gero bai eskalatzen dira 4 minutu dazkazu, adibidez finaletan, dazkazu 4 minutu, eta 4 minutu hortan dago publiko guztia zuri behira, eta orduan orde nahiko zaila hori gestionatzea, eta hori da. Bale, eta nabaritzen da, aipatu 4 momentu horietan, ez dakit, teknikaren bat edo emango zizun, ez, psikologak? Bai.
Bai, bueno, teknika batzuk lan ditugu, eta horrekin relaja egiten Eta dut. zein dira, adibidez, zer erabiltzen duzu ez? Momentu horietan mundu guztia zuri begira dagoela, eta zer erabiltzen duzu edo? Arnasketa batzuk, eta gero bai dakat rutina bat beti tetela, eskalatzea bat aurretik, eta horrek bai ja kontzentratzen eta relajatzen eta laguntzeit. Rutina hori zer da, futbolistak eskubiko oinarekin sartzen direla zelaira eta horrelako rutina bat, edo? Ez, bueno, egitet esaldi bat beti esate dutena, eta gero gesto fisiko bat. Vale, eta gero, ez dakit, eskalada munduan, eskaladatik bizi daiteke, edo ikusten zutorkizun batean bizi helko zerala eskaladatik? Bizitzia bado, baina nahiko zaila. Ze bai eskalada kirol minoritario bada, eta orduan ez da hainbeste diru irazten, baina badaude batzuk oso onak diana eta hortik ambizionak. Ulertzen dut ez, patrozinatzaileen bitartez, edo... Bai. Eta horrengoz, badaukazu baten bat, edo... Ez, oraingoz ez. Bale, entrenatzen duzu hemen, Usurbileko Rokodroman, Donostin ere entrenatzen duzu. Bai, eta batzutan zarautzen da bai. Zein da irudetatik zure entrenamendu leku kutxunena edo? Rokodromo hau asko gustatzen zait, ze hemen hasi nintzen eskalatzen, baina orain igual oraingo mailan entrenatzeko, igual ez dela rokodromo ikana proposena, eta orduan gehienetan juten nahi zarautzea, baina segun ze entrenamenduak aten, igual batzutan honea etortzen naiz. Eta nola hasi zinen eskalatzen? Genekan aukeratzeko edo judo edo eskalada, eta nik eskalada aukera honun, eta segin nun eskalatzen, eta gero jo nintzen Donostiko rokodromo horta, eta han sartu nintzen teknifikazio taldaten, eta hor ja bai hasi nintzela pixka gehiago mejoratzen, eta hor ja planteau nun futbola eta dena guztia, eta eskaladan gehiago zentratzea. Eta gero aldau nun ekipoz, eta bain nabil entrenadore katalan batekin, eta bai. Urte guztian zehar konpetitzen duzu edo bakarrik da txapelketa konkretu batzutan edo? Urte hasieran eduki genituen zeak, rokodromo pribatutako txapelketak, eta orain edukitugu Espainiako txapelketak, gero Euskadikoak edukiko ditugu, ze aurten Espainiko baino berandugo dira. Eta gero normalen egotea udara bezala libre, hor nijoala 8 egun selekzioakin Frantzia, hango txapelketa batea. Eta gero kursua hastian hor beste Espainiko txapelketak faltaianak ite ditugu. Eta normalen libre udara bezala eukitzegu, udaraldia. Eta horrez, lehen aipatu duzu mendira oso gutxi gute zela, aprobetxatzen dituzu kompetizioak eta azkazun tarte horiek mendiko edo eskalada librea egiteko? Bai.